Nerea Loiolak arrisku handiko trena, eskapu bildumaren hirugarren liburua aurkeztu du Erein argitaletxearen eskutik. Misterioak, arriskuak eta abenturak dira lan berri honen osagaiak. Idazleak irakurlea protagonista bihurtu nahi izan du oraingoan ere. Arrisku handiko trenean, istorioaren hasieran protagonistak jakingo du Hendaiako tren geltokian dagoela lagunekin ikasbidaia abiatzeko, baina segurtasun kontrola igarotzeko nortasun agiria aurkeztu behar du eta ez du aurkitzen, eta muturren aurrean joango zaizkio lagundenak Pariserako trenerantz, eta bera geldituko daan gehien gorroto duen irakaslearekin, matematikako irakaslearekin, eta azkenean konbentzituko du irakaslea gaueko trena hartzeko, beranduago iritsiko lirateke Parisera, baina behintzat ikasbidaia galdu gabe. Eta gaueko abiadura handiko tren horretan misteriotsu bat abiatuko da, desagerketa bat gertatuko da, lagun berriak egingo ditu, maitasuna, pixkanaka erabakiak hartu ahala, susmagarriak edo errudunak topatu beharko ditu, eta dena ongi bidean Parisera onik iritsi. Eskapu bilduma aukeratu zure abentura eta ihes liburuak uztartzen ditun, egitura kombinatzen ditun liburuak dira. Nik 10-12 urte nituenean aurkitu nituen nire eskolako liburutegian aukeratu zure abentura liburutxo gorri batzuk, 80. hamarkadan elkarrek euskarara itzulitakoak, eta maitemindu egin nintzen liburu horiekin, eta duela 3-4 urte ohartuta euskara zalakorik ez zegoela, erronka hori jarri nion nire buruari, eta hortik sortu dira 7 geudalekoak, azken denbora, eta HT, arrisku handiko trena. Liburu hauetan protagonista irakurlea da, eta momentu batzuetan erabakiak hartu beharko ditu historian aurrera egiteko, eta beste batzuetan enigmak ebatzi beharko ditu itxita dagoen ate bat, kutxa bat, karpeta bat zabaltzeko. Egitura hori liburu guztietan berdina da, baina ari narratiboa, istorioa aldatu egiten da liburu batetik bestera, ez dago besteak irakurri beharrik 3. honetara heltzeko.